Gaur, egun erabakigarria da erreskate taldeko txakurrentzat. Erronka berri eta zail bati egin beharko diote aurre. Zer moduz egingote du gure tarea ausartak? Tare? Gabino, egunon. Egunon. Zer du dira hauek? Normala, beti bezala, berandu. Kasko ekarri duzu? Ez. Ez, pues ez dut gaur beharko duzula. Tarako. Gaur helikoptera dugu. Bai, askotan erabiltzen dugu, oso azkar iristen delako leku pila batera. Bai. Eta gaur, gauzak ongi baldin badoaz behintzat izango du lehendabiziko galdea. Ongi baldin badoaz, ez badu Ni ere? bildurrik. Bakarrik ez da joango, ordake, tokatuko zaizu. Animatuko zea? Bai, bai. Venga, guazen ba. Ui, Tare, helikoptero batean ibiliko zara? Haze beldurra. Hasiko gara pixka bat animaliak oitzen helikopteroan ibil daitezen. Lehendabiziko gauza izango da aparatua ezagutzea. Beraz, eramango dugu kabinara bertara eta han erakutsiko diogu besterik gabe. Utzi animaliari usaintzen, utzi egoki ikusten duena egiten. Bakarrik, helburu bakarra da ezagutzea non ibiliko den ez izateko arrotza. Bigarren pausoa jarriko dugu aparatua martxan. Eta orduan, egingo dugu berriro ere hurbilketa. Ez dugu eraman behar, joan behar du berak. Behin ailegatu garenean haraino bertaraino, orduan egingo duguna da, pues ja barruan sartu eta egingo dugu lehendabiziko galdea. Venga, nahi duzuenan hasi. Helikopterora oitzeak motorra itzalita dagoela ez du sekreturik txakur hauentzat. Espero dezagun helizeak mugitzen hasten direnean ere horren azkar igotzea. Sartu barruan. Venga. Que me salga yo. Venga. Ai. Venga ahí. Aquí. Venga, sendu. Venga, fuera. Listo, venga, va. Venga. Ay, Tare. Venga. Hori da. Problemarik gabe. Ongi. Hemen lasaitu behar dugu. Venga, kanpora. Tare, Venga. Venga, guazen. Venga, berriro barrura. Berriro barrura. Oso. Le ha gustado. Venga, Tare, ongi. Venga, kanpora. Venga. Berriro barrura. A ber, igotzen den berez. Venga. Oso ondo. Oraindik txikiegia zara salto batekin bakarrik igotzeko, Tare. Baina nahiko ondo egin duzu, Guazen. Beste bat, venga, Jose. Oso ondo, Tare. Oso ondo, txiki. Orain jarriko dugu martxan motorea. Indarra handiakin ez, suabe. Eta egin behar dugu hurbildu. Bildurra sentitzen badu, gelditu. Ados! Venga, zuko gara. Ui, olako zaratarekin izutu egingo dira. Ahí, lasai. Lasai hor, etxan. Blokeatzen da, eta egun ez du nahi. Ai, aurreko txakurra blokeatu eginda, beldurtu egindata. Zer moduz egingote dutarek? Adentro! Oso ondo. ¡Vai fuera! ¡Guazen! Oso ondo. Oso gora. Venga gora. Aurre. Oso ondo, venga. Oso ondo, venga. Baina, Tare, primeran, ikaragarri ondo egin duzu. Ez zara ikaratu ez da pixka bat ere. Baina hau ez da zailena izan. Helikopteroa ez da lurrean edukitzeko. Zerura igo beharko duzu zure ausardia erakusteko. Animo, Tare! Nahiko ondo ikusi dut, Tare, ez du beldurra hundirik izan. Ausarte egon da, hasieran pizkat beldurra ematen zion zarata eta baina oso azkar gainditu du. Helikoptero barruan oso lasai egon da, benetan ez dio jaramonik egin haizean zegoen ere. Eta ondo ikusi dut, ez diot arazo handirik ikusi ez beldurrik, ondo portatu da. Tare, bikain egin duzu, ez dago erronka gogorrik zuretzat. Denak gainditzen dituzu. Zu bai izango zarela lehen mailako erreskate zakurra. Egin duzu lehen hegaldia. Eta ikusko duzu animalia sartu dela eta egin duzuela hegaz.
Hori izaten da ohikoa, ezta? Helikopteroa gelditzen da, jaisten gara normal. Baina batzutan ez da posible izaten, ingurua ez delako helikopteroa uzteko modukoa. Eta orduan, kasu horretan erabiltzen duguna da torno baten bitartez ekipoak jaitsi. Orduan hori momentuz ezin da egin. Behar dira arnez egoki batzuk eta behar da zakur heldu bat. Beraz, egingo duguna da, tare gorde, eta ikusiko dugu nola egiten duten heldu batzuk. Ongi iruditzen zaizu? Bikain. Venga, pues orduan gordeko dugu animalia, eta belatze bueltatu, bale? Venga. Tarek atxeden alditxo bat hartu behar du. Helduen momentua iritsi da. Zakur helduak ondo entrenatuta daude dagoeneko, eta helikopteroa airean dagoelarik jabeekin batera lurrera jaisteko kapaz dira. Oso zailduta dauden zakurrak dira, eta ezbeharrak gertatzerakoan edota norbait galtzen denean, eurak arduratzen dira pertsonak bilatzeaz. Batzuetan nahitaezkoa da helikopteroz joatea ezbeharra gertatu den tokira. Hori dela eta, txakur hauek edozein egoeretarako prest egon behar dute, baita euren bizitza arriskatzeko ere. Hori bai ausardia. Eta gainera, lasai daudela dirudi. Izugarria da erreskate zakur hauek egin dezaketena. Gabinok hori ikustean pentsatzen du, agian laster tarerekin gauza bera egiteko aukera izango duela. Tarek orain, bere bizitzako erronka handienari egingo dio aurre, bere lehen bilaketa. Proba hau gainditzeak erreskate zakurron bat izango dela erakutsiko digu. Animo, Tare! Harrapatu! Venga, goazen atzetik. Antxe ikusi dut. Markaje, hurbildu laguntzera. Oso ondo, Tare! Aurkitu duzu eta oso azkar gainera. Oso ondo, txiki. Hona. Azkenean lortu duzu, Tare. Gabinok asko lakondu dizu, baino zuk ez duzu inoiz amore eman. Bueno, zein ditu zaizu, egin du lehena. Aurkitu du. Gezurra badirudi ere, Bai. aurkitzen dute. Oso ongi, bideo honetatik segituz, itxaropena badugu. Animalia kongi erantzun du orain arte, orduan espero izatekoa da bere evoluzioa egokia izango dela. Gaur, ospatu behar dugu. Ongi bilatu du, eta aterako du argazki bat. Bai? Tarek bere postua irabazi du taldean. Lanak gogorra izan da, baina beti izan ditu Gabino, Iñaki eta taldeko kideak alboan. Biek entrenamenduekin jarraituko dute galdutako pertsonen bizitzak salbatzeko. Eskerrik asko denei. Tamalez, albiste txar bat daukagu zuentzat. Saioan ikusitakoa grabatu eta gerora jakin izan dugu, Tare betiko joan dela. Belar pozoitsu batzuk jan, eta hil eginda Gabino eta guztien zoritxarrerako. Denaren, beti egongo da gure bihotzean, momentu oso onak pasatu ditugulako berarekin. Eta batez ere, erreskate zakur bikaina izateaz gain, lagun ezin hobea izan zelako Gabinorentzat eta erreskate taldeko kideentzat. Animo guztiei. Ez zaitugu baztuko, Tare. Maite zaitugu.